Hauxe da Beña Ranks, tributo eskaintzen regean sartu ninduten guztiei, bereziki George Palma produktorari. Pima, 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 pima. Reggae musika, boi reggae musika, dator zure gana, ez zaitez eskutatu. Ez, eskutik heldu jozu eta egin egan, reggae musika, boi. El reggae música, boy. Zinaztu kinta bita ekoizleak, guztiak ematen dit bizia. Reggaea da erritmoa, uina tarima, berek. Takumakin izan zen, ez nekin rutsa digital. Tiberren sound sistema ezagutu nuen, orain Donostin festak daude etengabe. Eskerrak Dread Drive eta Righteous Wayri, ta guardetxe soundseko kru osoari. Zadia bengoz mugiteko libreki, say one love. Say one love, maitasunaz bizi.